The legend of the Phoenix. Da bidegorri bat, 8 kilometro inguru ero dako, Oñatitik San Prudentzio arteko tarte hori egiten dau. Neurri baten, lehengo garai bateko Vasco Navarro deiketa zan trenbide horren saria aprobetxatu da, ahal izan dan neurrixan. Gaur egun, industria eremua dan gunetik, pasaiten da. Landa eremutik be bai, baserri ingurutatik eta be bai, eta alde horretatik da, bidegorri oso interesantia, polita. Gaur egun posible da urrinen jota, ezkerretara hartu ezkero Arrasatera heldu, eta aldiz eskumatara hartu ezkero Bergara aldera, helduko ginake, Osintxu, Plantxi Soaluzeraino. Ikusten zen biharrezkoa, oinezkoari eta bizikletadunari, lehentasuna emotea eta aukerak, eguneroko bizitzan, garraio bide hori erabili ahal izateko, ez? Bai lanerako, bai aisialdirako, eta abar, ez? Eta alde horretatik, lan asko egin ja, eta batez be, esan behar da, txirrinka taldiak, bizikleta foruak, hor akuilu lan oso importantea egin jau, eta azkenean lortu da, eta aldundiak, bere lehentasuna zerrendatan mantendu dau, hori proiektu hori, garai txarra dira, zaila dira, ekonomikoki, danok dakigu zela gauzen, ez? Baina, mantendu ja, lehentasun hori, eta, horri eskerrak, gaur egun, aurreko larunbatean, inauguratu zen, bidegorria. Suerte hori badako Oñatin, bertan dakun enpresetara bizikletaz heltzeko aukeria badau. Eta, edozein goizetan ikusi leike, ia gero eta jende gehiago erabiltzen dauela, izan bidegorria edo ez, oin bidegorriakin ikusiko bidegorrian erabilera handiagoa egongo dala, baina lehen bidegorririk ez zegoenean be bai aurreko urtean eta, ikusten zen ja jentea gero eta gehiago bizikletekin joan bai. Harrera ona, ez? Orokorrian nik uste dut, badauz, proiektu danakin pasakin dan moduan, herritarran parte bat nahiko eszeptikoak edo, batzuk esango dabe, jo, zetako merezi du horrek. Batzuk hola pentsauko daue. Orokorrean nik uste dut ikusten dala, ez dakit, gizarte inbertsio bat dala, inbertsio sozial bat, ez? Danok erabili ahal izango dugun azpiegitura bat da. Nik uste dut alde horretatik ikusita, etorkizuna da, etorkizunean inbertitzea da hori, eta, iraunkortasunean, eta, ildo horretan, ez? Eta orokorrean harrera oso ona, oso ona. Ikusi besterik ez dago, inaugurazio ekitaldira bai, herritar asko hurbildu zian, Arrasatekoak, Oñatikoak, eta guk uste dugu ondo, herria pozik dagoela honekin.